Eta gero, lanean hasi izan, ez da? Nun hasi izan Julian lanean edo? Leheneko lanea, bera oso gazte, egon zan, Kordeleria, Sasieta eta Zabaleta. Hori gero ipinieren Lemoan. Baina Kordeleria, Sasieta eta Zabaleta zen gure bekaminoa eta atzekaldean. Errein zen. Eta handia sartu zen Izarren. Gazte. Tornerua zen. Eta hori sindikalista gogorra izan da, baita, oso gogorra. Hor, topatu eguen Javi Zumalde, Michito. Arias el Cabra, Arias el no sé qué, muchos Arias. Eta beti, pentsetan, ez da gizu, horrek botak dauz txarto. Un refuerzo en la bota, ez da izan. Ahí hace falta ventanas, bestian ez da izan, Michito Cerdera zeituen. Eta sartu eren, papeleta hori la directiva edo danalako, eta bakarrik Jose Mari Álvarez eta nire aitak bik defenda egiten naizen propuesta. Baina, Jose Mari Álvarez eri uste dut ez du jolztxela egin zerbaian nire aita, egon zan kobratu barik eta lan barik. Osea, despedido por X tiempo, ez dakiz ematen por ahí, baina egon zan.